bainan, alako leia politiko bat sortu digute. Eta bitxi da, zeren gure ustez, memoriaren esparrua baliatu nahi dute, eta memoriaren esparruaren inguruan bataia politiko bat sortu dute, justuki herri honetan gatazka politiko bat ez dagoela aldarrikatzeko. Memoriak gertatu denaren zergaitiaz galdetu behar du. Ez bakarri gertatutakoa, gertatu denaren zergaitiaz galdetu behar du. Gertatu den horren zergaitiak azaldu behar ditu. Gertatu den hori ulertu dezagun, ez bakarri guk, Espainiako jendartea eta ondoren etorriko direnak ere. Hemen gaude, herri gisa, zutik, bizirik eta askatasunaren ateak parez pare zabalik, duela 60 urte, belaunaldi oso batek herri hau bizkar gaineratu zuelako. Frankismo betean, gaurik beltzenaren erdian, ikastolak, kooperatibak, helduak, alfabetatzeko eskolak, eta abar luze bat martxan jarri zituztelako. Azken batean, berpizkunde kultural eta nazional oso bat martxan jarri zutelako. Bada, orain, guri dagokigu herri hau bizkar gaineratzea. Guri dagokigu berpizkunde kultural eta nazional berri bat sustatzea. Eta guri dagokigu, orduko haiek egin zuten bezala, gure buruari promes egitea. Guk ez dugula itxiko, euskal preso, ieslari eta deportatu guztiak etxerartu arte, baina bereziki eta batez ere, guk ez dugula itxiko, herri honetan, estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun bat eraiki arte.